Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ogeita Nafarroako janariak saiora. Gaurko saioan, Amaia Iturririarekin arituko gara Oaldeko haragiei buruz, eta sagarti pulin eta mikui tortilla sukaldatuko dugu. Ondoren, Jon Azkarragak Etxalarko okindegia erakutsiko digu. Nor zaitugu? Ni Amaia Iturriria Barrenetxe naiz, orai Gartzainen bizi naiz eta nekazari gisa hitzen naiz lanean. Nolatan sartu zinen lehen sektorean? Afera da, nire bikotea Gartzaingoa da eta bere gurasoek betitik izan zuten nekazalgoa etxean, hortaik bizi ziren, baina bere ama hasi zen kanpoan lanean eta ja bere aite jubiletu ezagon eta ailegatu zen momentu bet hazienda gutitzia edo horrekin zerrin pentsatzen hasi zirela. Eta orduan nire bikoteatan hasi ginen solasean eta betitik izan dugu lurrekin, naturakin eta igual gure kulturakin eta lotu edagon bizi modu bat gateko interesa edo. Eta zautu gintuen bertze esperientzia batzuk nekazaritza ekologikoa iten zutenak, baina ez ganekien horrek izanen zuen aterabide ekonomiko on bat edo horteik bizitzen alko ginen. Eta horren kusi ginen, bazirela etxalde batzuk nekazaritza ekologikoa iten zutela, abeltzaintza ekologikoa, eta iten zutela salmenta zuzena. Eta horren medioz bitartekariek kendu eta etekin ekonomikoa handiagoa atratzen zutela. Eta hor kusi ginen, akaso hori izatenko zela guretako adibide ona. Eta gainera, niri hazienda betitik gustatu zait eta banituen gogoak haziendakin lotu ezagon bizimodu bat eramateko ere bai. Eta zenbat animalikin iten duzu lana? Batugu 120 ardi inguru, 10 behi eta 14 behor. Ziklo guzie, zeuek iten duzue, nola iten duzu lana? Bai, guk haziendak etxean aztentugu, inguruko larretan eta gure belaietan. Eta sortzen direnetik guk aztentugu, eta gero aratze eta potioen kasuen, itentugu jako eskortzen direlik pixket gizendu eta orai hasi gara saiatzen salmenta zuzena egitea eta itentugu hemen Iruritan daukegu hiltegi etxetik Arrasurbil 10 minutora eta horratera eman, han hiltzen duzte, zatitu, pakete txikietan banatu eta gero guk kontsumitzailean zuzenean saldu. Horren bai guk esten dugu ziklo guzie. Eta aipatu duzu salmenta zuzena, pixket nola da hori? Orai berriki hasi gara, ja gatentugu 2 urte, eta guk badugulik animali bet prest dagona ja kontsumitzeko, itentugu mezuek zabaldu gure ingurukoei eta sare sozialen bidez eta hola. Eta horren lotzen tugule ja pertsona, kopuru bet, normalki adibidez aratzeko izaten dire 15 bat pertsona ez. Eta itentugu, hori lotzen dugulik, animalie gaten dugu hiltegire, hiltzen dugu, loteak prestatu, eta guk zuzenean eramaten dugu lote horiek etxera. Eta normalki itentugu 8 kiloko loteak. Zenbat denbora eramaten aldu ziklo osoak, animali bakotxakin? Aratzen kasuen 13 bat hilabete, sortzen denetik, lehenik amakin egoten dire 6 hilabeteak arte, 6-8, segun. Gero, iten dugu tandaka, gero bere isten dugu amangandik eta patzen dugu igual pentsa 4 aratze, patzen dugu belaietan, bazkagonean, pixket gizentzen hasteko, hasten gara pentsu ematen. Eta ja ondar 2-3 hilabete gehienez sartzen dugu barnera, eta egoten dire barnean pentsu eianez eta pixket gizentzen. Eta orduan ja prest direlak usten dugulik eramaten dugu hiltegire. Eta potioen kasuen berriz izaten da zikloa luzexagoa, izaten dire 15, 17 hilabete hola, pixket koskortxagoak iten duguleko, eta antzeko koskortu arte egoten dire amakin, beren esnea hartuz, gero belaietan sartzen dugu eta gero barnat. Eta bildotxen kasuen berriz iten dugu esnetakoak, 13-14 kilokin edo hiltzen dugu. Jatorrizko sormarka baten barnean zauzte? Ez, oraingoz ez gaude,
baino bai gaude Baztango zaporeaken barnean. Dela Baztango ekoizle ezberdinen elkarte bat, hemengo produktuek pixket balorean patzeko. Uste duzu garrantzia handi baduela sormarka baten barnean edo marka baten barnean edo egoteak? Bai, nik uste dut horrek beti hasteko jendeai sortzen diola kontzientzia bat bertako produktuak zeinek diren jakitekoz eta zaunitzetan igual kontsumitzailea gatelik erostera ez daki zehazki zer den hemengoa, zer den kanpotik ekarrie eta gero produktorei berei ere ematen daku pixket bide gure produktuak zautarazteko eta elkarrekin indertzeko. Bai. Zuen produktuak ekologikoak izateko ze baldintza bete behartuzte? Pues baldintzak dire haunitz egia erran. Kontrol zorrotza hartzen dugu, urtero egiten dute inspekzio bat, auditoria hartzen diotena, eta hor behiretzen dazkute paper guziek, bai fakturak, bai gure kasuen aziendeak baititugu badiegu erremedion bat, edo zin gauza dena xuxen egotia, ze azienda sartu dugun, ze azienda atra den gure esplotaziotik, hori dena kontrolatzen dute. Ezin dugu lurrian pestizidaik edo ongarri kimikoik ibili, gure lurrak guk kudeatu barratugu, aziendek ezin dute urtean 3 tratamentu baino gehiago hartu, orden ja ekologikotik atrada barra dire. Gero, ematen badiozu zerbait, dena albaitero batek behiretut eta baina kasu guztietan ala izan barko zen. Eta gero ongizateai dagokionez ere bai, barnean edukitzen dugulik aziendek beharra dute espazio gehiago, bakoitzak beretako, ezin duzu eduki bere bizi guzie barnean, estabulatue, eta, haunitz baldintza daude, baina dena dago bideratu pixket nekazaritza lurra hilotue izetia eta inguruekin orekan izetia. Baldintza guztiak betez gero, noski aldia ongo da gero ere produktuan, nola nabaritzen alda produktu ekologiko bat ez den batengatik? Nola nabaritu? Pues segurazki ez ginen nabarituko nik uste. Haragien kasuen biztara ez ginen nabarituko ze ezberdintasun dagon. Ez du zertan izen goxuagoa edo deus, baina bai da modu igual justuago batean produzitu edagoela bermea daukez, eta igual produktu bat izaten alda konbentzionala eta baldintzaiek bete, baina ekologikoan egotean nola baduzun ziurtagiri bet badakizu baldintzaiek betetuela. Horren da gehiago zerbait morala edo zerbait filosofia baten baitan iten produzitzen den zerbait, gero zaporian igual ez du olako aldeik. Salmenta urte guztien zehar egiten duzue edo urteko sasoi beresi batzutan? Kasuan egiten dugu urte guztien zehar, baina bildotxak bai egiten dugu abendu urtarrila aldian, zeren egiten dugu hola erditzen dugu gero deizten alizateko denak tandatan. Horren bildotxa ez dugu edukitzen urte osoan, baina gainerakoa bai urte osoan zehar. Eta erosleek zer da gehien estimatzen dutena? Pues gure kasuen, hasteko galditan dakute haunitz animalioi nola hazi izan den, ze baldintzetan. Gero pentsu transgenikoik zartu izetia, eta gero eta zautzen alizatia zuzenki nork ekoitzi duen, hori nik uste baloratzen dutela. Gizartean kontsumo ohiturak zailak dira aldatzen? Bai, nire ustez zailak direz, eta azkenean bakoitzak batugu gure lana, gure ritmoak, eta orden haunditzetan ja kontsumo ohiturak aldatzea da esfortzu haundi bet. Eta nik ulertzen dut jende haunditzen kasuen kostatzen dela. Baina bai iduritzen zait gero eta gehiago badagola hemengoa kontsumitzeko gogo bat edo nahi bat, bai. Hemen inguruen egiten duzuen normalki salmenta, hirigunetara eta hurbiltzen zarete, zaila da? Bai, hurbiltzen gara, mantxo-mantxo aigara, eta azkenean ahoz-aho mugitzen da honitz, afera hau, eta igual norbaitek erosidakun bere gomendatzen jo, eta hola egiten da saretzen gara. Eta bai hurbiltzen gara bai Iruñera, bai Irun aldera, alden lekure.
Halako produktuek badute nonbait saltzeko gune berezirik edo? Gure kasuen iten dugu dena zuzenean, baina bai badaude bai kontsumo elkarteak eta denda espezializatuek eta badire bai. Administrazioak laguntzen du olako proiektuak aintzinet atratzen? Bai, badire diru laguntzak, gazteak instalatziagatik eta abar, baina gure kasuen oraingoz ekologikoan lan iteagatik eta ez dugu diru laguntzaik hartu. Ekoizleak antolaturik zaudete? Bai, badire elkarte ezberdinek, errandatzuten bezala Baztanen kasuen Baztango zaporeak hor dago, eta bai, saiatzen gara ekimen ezberdinak egiten pixket elkar zautzeko eta elkarrekin indarraiteko, klaro. Eta nola antolatzen zarete edo, nolako antolakuntza duzue? Pues, tarteka bilerak eta hola egiten dugu, gero hor daude, oraingoz guk ez dugu parte hartu, baina hilebetean behin egiten diren azokak eta holako ekimen ezberdinak, saretuak ere egiten dire, hemengo produktuak saltzeko eta hola. Eta akitzeko demagun gure ikusleen batek interesa duela zuen produktuetan, nola apatzen alda harremanetan zuekin? Telefonoren bat, e-mailez, internetez? Bai, badugu web orrialde bat, ualdeko.eus, eta hor agertzen da gure informazio guztiak, gero sare sozialetan ere hor gauzi, edo bertzenaz zuzenean guri deituz, edo mezu beti gorriz, nahi duten bezala. Badarki bada, basker mila. Bai, zuei. Prestatu behar dugu tortilla bat, eta izan behar da sagar, tipulin eta foamikuit tortilla. Orden hortarako, zure tipulina, sagarra, arrontza, foamikuit, mantekila pixka bat, sagarra ez ditzeko, eta gero, ardo goxoa ere bai. Orden, hasiko gara, lehenik tipulini frijitzen. Olio pizka batean, frijituko dugu tipula. Gatza pizka botako dugu. Tipula frijitzekin botatzen badugu gatza pixka bat, dultzeagoa teatzen da, horren pixka bat egiten duguna da karamelitzatu edo. Horren hau poliki utziko dugu, eta biztartean jarraituko dugu sagarrarekin. Horren orain xurituko dugu sagarra, eta frijituko dugu ere sagarra beste zartzain batean, mantekila pixka batean. Bezala, xuritzen dugu sagarra. Jarriko dugu mantekila pixka bat hortainan, eta hemen margarita batzuk botako dugu.
sagar honi, orain, ja pixka bat ikusten dugun egine dagoela, ikusten dugu, beltze bidetiz, txorrito bat. Eta ikusten dugu pixka bat, reduzitzera. Eta behin reduzituta, elkartuko dugu tipulakin, eta ja egin dugu gure tortilla. Ikusten duzuen bezala, orain tipule prest dugu, eta gure sagarra ere bai. Biek elkartuko dugu, zaporea pixka bat nahazteko. Horrela. Eta orain ja, egin dugu zartzen duten gure tortilla. Ja, zure ikera. Eta orain, jarriko dugu gure mikuita, ben erdian. Hemen gure sagar, tipulin eta foamikuiten tortilla. Bueno, Jon, konta iguzu, non zaitugu eta non gaude? Txalarren gaude, okindegin onduan, herrieko okindegin onduan, eta okindegin onduan, nor da okina, Jon Azkarraga eta Txalarko okina. Eta konta iguzu, nolatan sartu zinen lehen sektorean? Gu lehenagotikan ere baserrian bizi gaituk eta azindakin da kontakto bat dugu betitik. Baina hemen okindegian izan duzen kasualidadez, gizon batek, lagun batek deitu zian, herriko okindegia gaizki joaki zen, eta aldatu behar zutela jendia, eta alokairuan paratu, eta nik holaxe deitu zidan, ze animatuko gintzen, eta holaxe. Egiarran, etxian beti Andria zan okina, Andriak betitik egin du ogia etxin, eta izan duzen, pixkat, bitxia, baina, segidan hartu genuen, eta egiarran herrian bertan, da aiz konten.
konta eguzu, nola lan egiten duzu? Elaborazio prozesu guztia zuk zeuk egiten alduzu, nolakoa da? Bai, herri txikiotan betitik okindegi honiek badu historio bat 100 urtetik goiti, eta betitik egin du lan sozial bat, bai, ez da bakarrik okindegi bat, okindegi arrunt bat, dirua ogia ekoizten duenak, da diru egiteko ez hau bere sortu zen, okindegi hau sortu zen, herriari ez faltatzeko ogirik. Oindala 110 urte. Bueno, 110 urte, nik badut hor paper bat, herritar bakoitzak 25 peseta jarri zula, eta hola jarri zen martxan okindegia, eta bueno, hori guretzako ere da pizgarria duk, bai, duk motivazio bat, lan sozial bat, bai, noski, diru bat altxatzen dugu, jautero hori denago bezala, baina lan sozial bat egiten du, herriari zerbitzu bat ematen dio, eta hori arrotzeko modukoa da, bai. Orain, galdera itzuliz, elaborazio prozesuari dagokionez, zuk zeuk egiten duzu prozesu guztia? Bai, beti bezala. Egiten dugu irinak, ekartzen dugu, eta hemen egiten da ogia. Baina urte batet, 2 urterik hona, ja indugu bertze, hasi ginen bedezi, oin beratzi urte, ogi ekologiko ekoizten, eta lagun batek oparitu zian errota bat, eta hori ja da bertze gure filosofia sakonduz, hartzen dugu Nafarroko garia dagoaz, zekaleak eta gariak eta espeltak, eta hemen egotzen dugu. Eta ja, da, zirkulo nolabait, zirkulo itxi, bai, irina, gionek egoztu, baina materia prima, bai, bertako Euskal Herrikoak hori guretzako garrantzitsua da, ze, hori beti ere ekologikoan, bai, bertzi irina ez dakigu nondik heldu da. Da, bueno, Nafarroko marka bat, betiko ez dut erranen marka izenik, baina, nik oneri saltzaileari galdetzen ziot, eta hau leno Nafarrokoa zen granua, bai, gari, bai, baina, bueno, guain hori ez da. Guain joaten gara Pasaiara, barkuak ekartzen duena, barkuak, 1000 tonela da, batzutan izaten da Argentinakoa, bertze batzutan Kanadakoa, bertze batzutan, da nik hauela letxe, hau da eromena, globalizazio handi hori, horixe ekarri digu. Badugu Nafarroan, lehen mailako materia prima, bai, eta kartzen dugu Amerikatik da erotzeko modukoa, baina hala duk. Orduan, hori baget normaletan, bai, barra normaletan, ogi xuritan. Ekologiko arloan, lortu dugu pixkat hori iztea, zirkulo hori iztea. Euskal Herrian sortutako granuak gionek transformatzea. Hori da pixka bat amets, eta nik jakin bazakit, oraindik jendeak agian, jendeak ez du hemen ez du eskertzen, edo ez da hartzen horretaz. Baina guretzako arrotzeko moduko gauza da. Bai, baitugu, azken baten hori lan soziala bai, baina lan politiko ere baduk. Politikeruak haba betetzen dute asmoa ezta, baina herri bat ez da inoiz bere buruaren jabe lehenbiziko sektorea ez badu zaintzen. Zaindu eta respetatu. Eta hori da gaur egunin hemen falta dena. Bai baserritarrak, bai arrantzaleak, bai nekazariak ere. Ari gara kanpotik ekartzen, da Euskal Herrian berez badire kriston baliabideak, baina iduri du globalizazio barrenean ez dula zentzurik. Erratarako egitea hogia, Nafarroan sortua. Da gauza ederra horik ez da, okin baten dago.
Haunitzetan, zentzua ematen du koherentzia falta bat dagoela, ez? Zentzu falta bat. Nola inguruan produktuak edukita, nola kanpoko produktuak erabiltzen ditugun, hemengo produktuak Bai, izugarri. Lagun batek erraten du, bizi hontan kontrasanak denak baitugu kontrarranak, baina 10-etik goiti izan ezkero ja, konpainero, pentsazak. Ja, sobera kontrarrana dituko hiek. Da arrazoia, hau duk, egungo mundua duk, dena kontrarranaz betia. Hau da, bai, baditu bertako haragiak, baina bazkatuak, kanpoko mozkinekin da, pixkat, edo zerriakin, euskal zerriak, hemen ez da onartua, eta kanpora ekoizten da. Osea, gauz bat kanpoan, bai, kanpoan estimatua dena, hemen ez dugu estimatzen. Pixkat, ogia ere, bueno, ez naiz urrunduko, ogian ere, ogi ekologikoak eta guk egotzen dugun hori eta irina, sortzen dugun irin hori, hemen herrian, egiarran, ez da bat, nik uste, bueno, bai, jendea, ez dio garrantzirik emaiten. En cambio, kanpotik etortzen du jendea, edo Lizondoko jendea, ze ona, ze lujoa, ze Iruñatik, zenbat aldiz etorri zaigu Iruñatik, pues turistak, etxalarduk herri turistikoa, eta, hau, olako ogia izatea, hau du lujoa. Bueno, baina horrekin jakin behar da bizitzen, eta agian hemendik 20 urtetara edo, hartuko du indarra, baina gaur egun, ez du hasitzen da, bide hasiera duk hau. Edo ere, tendentziak, produktu ekologikoak eta jan estilo osasuntsu bat eramatea, igotzen edo modan dagoela erraten du, Moda baino, hombre, azken bi urte hauetan gertatu dena agirian utzi du, ez? Sistema honek norat eramaten gaitun. Bai, produzioa, bai, kantidadea, bai, kopuru handia, baina kalidadea alde bat ere uzten, da azken baten, batez ere, jateko denborin, zaindu behar da. Ez dakit, edo zer gauza jaten duenak, azkenian osasunak ere, defensak ere, bueno, biztan gelditu da urte honetan, azken urte honetan ze COVID historia honekin, eta pixkat, da txiste bezala, ez? Oin zaindu, oin indartu behar dugu, bueno, ez dakit, bai, baina, eta leheno zertaz ez? Ulertzen, zeba oin indartu behar dugu gure osasuna, osasuna bat bakarra dugu, hori zaindu behar da. COVID izaki edo ez, ez? Bueno, hala pentsatzen dit nik. Egia duk, COVID historia honekin, kriston gorakada, bai, izan duela, ogia, nik beste gauzak ez dakit, baina ogiak, bai, jendeak egiten du, gehiago, bai, ogi, karo, bai, eta hasiera baten erraten ziguten, bai, gu betiko ogia. Bai, ados, betiko ogia duk barra hori, baina betiko irina ja ez duk. Hau da, ekartzen zigutek irin bat, naturala deus estuna, bai, da blankeatua, lehenbiziko pobretua, gero aberastua, akondizionada, erraten dutena jakintxunak. Ez dakit, azkenian, ekologiko duk kuento bat. Nik ez dakit, ogia, neurera, igual beste gauzekin, agian bai, baina ogiekin, irin ez baduk, irin garbi eta indar duen irin batekin ez badula nik egiten, hor ez duk lortuko deus ere. Karo, ez baduk botatzen hauts magikoak, betiko kontua duk hori. Gero itzuliko gara gai horretara, ogiaren elaborazio prozesuarekin jarraituz, konta eguzu, zenbat denbora hartzen du prozesu honek?
Badire bi prozesu, bai. Bata duk ogi ekologiko hori, beti ere hori duk fermentazio motela, horrega, ari gaituk, 24, 32 orduko fermentazio, eta bertziak, ogi xuri betiko barra horiek, barra arrunt horiek egiten dire, txink eta ontun, bai, masan formatu eta, bai, da, bata, tresnakin eta gehiena, bai, formadora, masadora, formadora, eta bandejatan paratzen da, eta bertze ekologiko dena prozesu guztia duk eskuz. Bai. Produkzioari dagokionez, zenbatekoa da egunero egiten duzun produkzioa? Zenbateko nola... Kantitatea. Ogia eta bertze produktuetan ere bai. Bai, bueno, hau, gu gehiarran, ogi xuria bakarrik hemen egiten dugu etxalarrerako, da biltzen dire 200-300 ogi tartean, bai, handiak txikixagoak eta ogieri dagokionez, eta gero egiten dugu beti pixkat ezakit emateko etxeko itxura edo etxeko zera, egiten du bizkotxo batzuk eta pasta batzuk ere, ezakit jendeak eskertzen du. Egunero egiten dugu baita kroasanak eta zikinkeri horiek, bai, kroasanak eta napolitanak, baina horiek ez ditugu, horiek ekartzen dugu kongelatuak. Horiek egiteak enau motibatzen, orduan, nola demanda dagoen, jendea galdea dago, jendea galdetzen du, egiten dugu horiek ere. Da, bertzetik, ekologikok ere, egiten dugu hastian 3 egun. 3 egunez, egiten dugu hori ekologikoak. Horiek, ja, kanpora... 72 orduko fermentazioa dukitzen badute, azkenean hastean, 3 tandatan, ez? Bai, hori da. Egiten alduzue. Eta horiek, ja, eramaten dugu, bastan aldera, eta lesaka eta bera, eta gero urruina eta sararat ere, eramaten dugu. Beti ere, bai, zirkulo txikitan. Ez da gure asmoa ez aberastea, ez erautia, iruña da, ez. Guk beti gurian, bai, beti gure eskualdean. Irinaren jatorria aipatu duzu lehen, baina berriro konta iguzu pixka bat. Nondik ekartzen duzu irin hau eta zer nolako garrantzia du irinaren kalitatea? Ba, dena. Hemen bereixi behar da ogi motak, bai. Gure filosofian ez da sartzen hartzea irin bat eta botatzea gaurko ogintza modernoan da irin berakin botatzen duzu hauts ezberdinak eta lortzen duzu ogi mota bat, edo bertze bat. Gu hortan ez gara sartzen, guk egiten du alde batetik edo barrak xuriak, edo bertzetik irinak, irin berak, baina ja hortan ja bai ekologikon sartuak, espelta baldin bada, espelta irina. Ulertzen, da granotik, taka, irina. Garia, garia. Garian barrenin ere badire varidadeak, ezke du mundu bat, haiz ederra da, baina, ogian inguruan, gure helburua ez da saltzea ogia, bai, ogia saldu behar da bizitzako, baina pixkat kulturizatzea. Dago inkultura bat, baina alimalekoa. Jendeak pentsatzen, galdetzen du, medikuk errantia espelta, eta ez dakite zer dan masa madre, zer dan integral, zer dan... Orduan, lehenbiziko helburu hori duk. Jendeak jabetzea ber. Nahi duk sano, nahi duk garbi jan, da lehenbiziko, baina, gero, hortako ere jakin behar, egon behar jakin mina, da... Momentuz, bai, egia da, azkenengo urtetan modan dago egia eta dago pilpilian dago gai hori, baina oin arte jendeak gehatzen zu nahi zu, niri etorreza jendea erraten. Aber nahiz pagatzen duk, 30 centimoko ogi hoi, me cago en la ostra. Ulertzen, bi mundu ezberdina dituk.
produktu ekologikoen gaira itzuliz, Bai. erran duzun bezala, ekologikoa da ekoizten duzuen ogia edo ogi ekologikoa ekoizten duzue. Zeintzu dira produktua bete behar izaten dituen baldintzak ekologiko gisa konsideratua izateko? Bueno, hor ere egin behar dut ñabardura bat. Gu momentu baten orain dela 9 urte hasi ginen ogi ekologiko egiten. Niretzat ogi ekologikoa ez da horritxo bat duen ogi bat. Niretzat ogi ekologikoa da irin ekologikoekin egiten den ogi bat prozesu guztian dena naturala dela, bai, prozesu naturala. Hau da, gu saltzen dugun ogia ezin diogu interneten erraterako, bai, bueno, oin telebizionian, agian administraziotik batek ikusten honek ez du seioa, ezin du erran ogi ekologiko saltzen duenik. Eta ez maz, hori erran digute, hori. Bardin zait, ekologiko, bueno, deitu ogi logikoa, edo ogi baserriko, bardin zait, baina da ogi garbia. Momentu baten animatu nintzanik ekologiko sormarka seioa ateritzera, eta deitu nuen administraziora, Nafarroko gobernura, eta erran ziaten, hala, horre badu bozina derra. Eta erran ziaten, bai, seio nahi duk, aski duk, 1.000 euro urtian pagatzea, ematen duk datuak, eta jazta. Eta zeinek bermatzen du ekologikoa den, bueno, hori badire modu ezberdinak, hostias, hau ekologiko izanen da, baina logiko ez da horienetako. Orduan ja, nik moztu hori, bide hori, pentsatu nuen, ez zaiti interesatzen niri hori. Nik nahiagut jendeak etortzea ogi garbi bat hartzera, erosterat, bai. Eta ulertzen du truke bat bezala. Ez da, nik ez, nire buru ez dut jartzen enpresario bat bezala, hainbat ogi saldu eta hainbat diru, ez da, lan sozial bat, zerbitzu sozial bat, hori, truke bat, eta jendeak, egiaran jendeak hori ulertu du, eta horti noianik, ulertzen, ez dakite erantzun dute. Prozesuan konfiatzen duzu, ikusi duzu pixkat ere bai, produktu ekologikoen gaia, erran duzun bezala, pilpilean dagoela, enpresa honitzek ere bai, hori ikusiz, produktu ekologikoak bilatu dituzte ere bai, merkataratzea, baina, zuk ikusi duzunez, prozesuan ez da bermatzen kalitate minimo bat, ez? Ez da bermatzen kalitate minimo bat, bakarrik bermatzen da honek, seio duenak, egite ingresua eta hor nik kritika zorrotza ingo nuke administrazioari. Baina, karo, ezke administrazioa multinazionalak ere guri materia ez ekologiko konbentzionalak saltzen diguna, ekartzen diguna, etorri zan egun baten, hori dela ja 3 urte eta arrautu zaitugu, ja badakigu ekologikoan zaudela. Eta zizan, taka, ja, bere katalogo berrian, baitu, hemen baditugu, katalogo berri ekologikoa. Eta, karo, azken baten ogi ekologiko bakarrik irina, eta, bueno, gure kasuan, beste okina nik ez dakit zerabiltzen, ze gaiekin edo, baina gure kasuan guk zaintzen duguna irina izatea kalitatezkoa. Ez bada kalitatezkoak, ez da zerinik, bai, ez da modurik, gure kasuan. Produzitzen dituzun produktuetara itzuliz, zeintzu dira hemen salmentan dituzun produktuak eta egunerokotasunean egiten dituzunak? Alde batetik ogi xuriak dire eguneroko ogi arruntak, bai, handiak eta txikiak, eta gero ekologiko arloan egiten dugu jendean pixkot demandan arabera, bai. Egiten dugu gariak, gero berze espeltak ere dago, modan dago ogi bat da, eta horiek ere nola galdetzen beti ere sobrepedido, bai, egiten diguten eskaera, eta gero zekalea ere egiten dugu,
eta arto zekale. Ja, gluten, oin ere, gluten matxakaten gaitue glutenakin, pues hor ere aukera bat gluten gutxiko ogiekin. Eta, bueno, pixka bat saiatzen gara, karo, ez denak, ez da posible abarkatzea ogi mota guztiak, baina, bueno, horiek dire gure ogiak, eta horrekin, horre egiten dugu gure indar gehien. Ez dakit, erresa izango den galdera hau erantzutea, baina jakin nahiko nuke, zeintzuk dira zuek eskaintzen dituzuen edo egiten dituzuen ogiek dituzten ezaugarriak? Ezaugarriak, bueno, ogi bakotxak baditu bere ezaugarriak. Bai, erraterako, eske mundu hau edo, gariak erraterako nola diren ogi horiek fermentazio motelekoak, fermentazio luzekoak, digestiorako ere onuragarriak dituk. Gero berazkoak ere, nola diren irin osoak direnez, fibra gehiago du, eske, da zerrenda haiz luzia duk, arto zekaleak, dire gluten gluten txikia dute, eta oin, medikoak eta lehenbiziko eta dietistak, lehenbiziko gauza egun lehenbiziko gauza kentzen dute ogia. Da, orduan, gure bezero gehienak dietistatik heldu dire. Ez dugu inolako kontratorik dietistekin, hori argitu behar dut, baina, bueno, hala duk. Orain salmentaren gaira joanez, nola egiten zuen salmenta? Guk beti salmenta saiatzen gaituk salmenta zuzena egiten. Egia duk, belardendak ere, nola belardendak eskatzen diguten, belardendakin ere egiten dugu lan, bai Losakan, bai Beran, eta bai Donesteben ere. Eta gero, Elizondon, pare bat denda, baina gehiena, salmenta zuzena, zaten da. Bai hemen, bai okindegien, bai azokatan ere. Ez gara sobera azokazaleak, baina hor ere, nire ustez, indar bat egin behar da, merkatu txikiak eta azkenengo 2 urtetan indar bat hartu dute, bai Elizondoko merkatia, bai Lesakan ere merkatu bat, bai Beran ere, eta ez daki zertaz, baina hegoaldean merkatuak ez dute holan, en cambio, Saran edo Urruñan, lehenbiziko gunetik jendeak ez dakit babesten du, hemen jendeak ez du babesten. Ez du, eta merkatua betitik egondu dire gure eskualdean, baina azkenengo 30 urtetan arrunt galdu ziren merkatiak, eta guain, salmenta zuzena historia horrekin, bai baserritarrak, bai okinak ere, uhartu dire batzuk, zirkuitok itxi behar direla, bai zirkuluak itxi behar direla, eta merkatuak da forma bat, modu natural bat, zirkulo horiek ixtekoak. Baina, haiz polita da merkatu bat, baina herritarrak ez badu hori babesten, ez badio laguntzen, zaila, bai, behar da denen konplizidade pixka bat. Tokiko enpresen indartzaren gaiarekin erlazionatuz, eskualdeko produktu elkarteren batean altzaude, eta hala bada, zer nolako esperientzia izan da, eta ze garrantzi dugunek ere bai? Garrantzia, bai, egondu ginean baten, eta ez zen, edo eurek ez zuten ongi ulertu, edo guk ez genuen ongi ulertu, ez zen ongi ateri, eta gaur egunien gaude, Urruñako Bartzelkarte baten, da esperientzia aberasgarria eta aiz ona, eta hori ere da
indartu beharreko goz bat, bai, nire ustez, elkarteak eta zertaz, beti ere salmenta zuzenan historia honetan bitartekaririk kentzen baldin badugu, beti lortzen da ekoizle eta konsumitzaileen harremanak iztutzea. Eta hori iparraldean ikusten da garbiago eta modu natural baten da triunfatzen du, nahi dutarren martzatzen du. Ongi hemen oaindikan haituk hor hasieran. Ez dakit, horiek holako apostok babesten dugu eta beti ere bai merkatu txikiak, bai elkarteak gure autua beti da babestea. Bai. Orduan, iparraldeko modelo hori edo lan egiteko modu hori erreferentziatzat bezala hartu beharko litzatekela, ez? Bai, iparraldetik guk badugu referentzia eder bat, bai laborantza munduan, bai nekazari munduan, eta, lehen sektorean, eurek ere, karo, ni laborarekin egon duen, iparraldeko laborarekin, eta beti erraten zaute. Jode, eske, zuek uste duzue, iparraldean bai, Frantzia laguntzen digutela, baina laguntzak hemen bezala dire. Ez dakit zertaz hori, beti, eske hango laborariek, kristo laguntza dute eta ez dakit hori eote den, baina bai da egia konsumitzaile eta ekoizleen artean dago harreman senduagoa hemen baino. Hemen ez da apenas existitzen harreman hori. Lantalde kooperazio gehiago, ez da? Hori da. Eta hor dago iazko indarra. Eta elkartu, hainbat eta zenbat eta elkartu gehiago, du izena indar gehiago izanen da. Batez ere gu txikia garelakoz. Ni hartzen hau, multinazionalak, pasuak, erraldoiak direla, eta gu ibiltzen gara, horri bezala txiki. Orduan, ez bagara elkartzen, zai ikusten dute edozein proiektu haintzinera teitzea. Orain, administrazioarekin zerikusia duen galdera bat, zuen gizako proiektuak hasterakoan, zuenokin nahi hasi zenutenan duela 10 urte inguru. Bai. Laguntzak izaten dira, horrelako proiektuei hasiera emateko? Zen ez erratia. Laguntzak pixkat holan, nik horiei erraten ziat laguntza makillaje. Bai, pixkat makillatzeko. Ongi gelditzeko, eta bai laguntzak laguntzen dugu, baina gero egiazko momentuan bombardatzen gaituzte. Bai, txikiak ez dute bate laguntzen, inundik ere. Ez laborarik, ez autonomo gutxio, baina ez aukinak, eta nahi izan ezkero ekologikoan sartuta, arestien erranduten, bai, egiten zu ingreso, baina, gauzak egiten aldire berze modu batez, eta giarran ez dute bat esaintzen. Ez. Bale, ja bi galdera gehitzen zaizkigu, azken aurrekoa, bizi izan dugun eta oraindik bizi dugun koronavirusen kontuarekin zerikusirik, zer nolako eragina izan du zuen okindegian? Ez duk ongi erratia, baina niri COVID historia honekin ongi ateri naiz. Bai. Konfinamentu eta historioekin, jendea egondu zen, sartu zen egoera paranoiko batin, eta agian zentzurik gabe, beldurra edatu zen alde guztitik, eta beldurra edatzen delikan, baki guze pasatzen da, edo zein gauza gertalike. Eta horiekin, jendeak etxean gelditzen zen, eta hori gehiago konsumitzen zuen, bai hori arrunta, bai ekologiko ere, eta
baina nik beti errandut, hau da itxaso zabal bat. Oin igual korrontek eroaten gaitu popaz, baina igual hemendik ordu edo bihar probaz heldu da. Orduan oingoan, ongi ateri gara, baina ez dakit. COVID-ekin, bueno, pasako da, eta gu behinpin ez dugu guretako ez da izan dolarran. Arazo bat edo... Arazo bat ez da izan. Gero, herri txiki honetan, egiarran pixka bat aparte bizi, nik aparte sentitu dut, bizi ginala. Joaten ginean igual Elizondora edo berarat, Jesus, denak maskarakin, denak, eta ni hostias, ikaragarria. Baina, hemen etxalarren egiarran, San Ferminak izan arte, aurtengo San Ferminak orduan ja egonda ateri dira hemen positibok eta pixka bat egonda, baina, hola, ongi. Eta orain azkeneko galdera bezala, hausnarketa bat bilatzen. Alde batetik, nola ikusten duzu zure okindegiaren etorkizuna, eta bertzalde lehen sektorearen ere bai. Nola ikusten duzu lehen sektorearen etorkizuna? Gure okindegian etorkizuna, etorkizun edarra ikusten du nik. Nahi dut erran nahiko ongi markatu gure bidea zein den, argi dugu zein den gure bidea, eta jendeak azkenian horixe somatzen du. Orduan ja lortu dugu egitea bezero batzuk konfiantzazkoak, eta hori lahostia da, bai. Izatea zure gibilian jendeak konfiatzen duela, xapo. Nik niretzako horrek ematen dira babes bat eta aintzinera segitzeko, kristo motivazioa. Lehen sektorea, hemen eskualerrian, hego eskualerrian, nahiko beltza ikusten dut, nahiko beltza. Ez da bat estimatzen gure mozkina, gure lana, dena laburbiltzen da pak marabillosa hortan, pak hor, taka, hazienda uniz duenak horrekin bizi da, pak horrekin, baina nahiko tristea. Ulertzen, nahiko tristea da ikustea bildoz bat sortzen, eta bildoz horrengatik hilen duk bildotxa eta pagatuko jaute uskeri bat. Orduan hori da eta aretzeakin gauz bera. Gaznakin bertzain bertze. Zer egin behar dan, ez dakit zer egin behar dan. Nik berriz ere diot, iparraldetik zer ikasi badugu, baina zer ikasi denak, ez dakarrik laborariak, konsumitzaileri nik dei bat eginen nieke. Joaten direlikan Carrefourreraz edo Alkanporaz eta gasna bat erosten du delikan, gasna horren gibelian zer dan. Badakite zer dagoen. Eta herriko hartzaiak hor delikan horren gibelian bada lan bat. Eta iruditzen zait, ez dela estimatzen bate. Bakarrik behitzen dugu prezioa, bakarrik etiketa. Eta iparraldean, horrekin, bada aldea handia. Osea, ez dut hainbertze etiketa behitzen. Eta nik hor beti, haunizetan egin dut, zergatik euskalduna dituk, osea, kulturare igualtxoa duk, baina zeba batzuk baitek, eta hori azken batzen duk espiral bat. Administrazioa da hor indar gehien duena, baina azka administrazioak ere da adar bat Europatik heldu dena, eta dena sartzen dute globalizazio marabilloso hartan, eta lehenbiziko sektoreak haiz egoera beltzian dago. Hala ikusten du nik. Nahiko nuke erra, hemendik 10 urtetara, baina nik hemen gure herrian, hemendik 15 urtetara ikusten dut belai gehienak sasiz betiek, sasi. Ze ez baita gaztiak
nola animatuko dire, nola engaiatuko dire hortan, ikusten dute, prezioa gero eta biti, banoia fabrikara, 8 ordu eta sueldo duin bat hartuko dut. Naiz da baliabeidek izan, naiz da etxian izan baserria eta terrenuk eta arloak eta baina ez baita, ez da kaleitxu bat eta ez da ikusten salidarik, dena beltza ikusten baita. Orduan, lehen sektorea beltza, bai. Espero ezagun gizartearen kontzientziazio bat izatea eta, bertzeleku batzuetan ematen den bezala ere bai, lehen sektore horrek modu egokiago batean funtzionatzea. Edo nola, mila esker haunitz, hemen gaur etxalaren zure lanaren inguruan informazioa partekatzeagatik eta bertze bat arte. Vale, Ibai, venga, jo. Prestatu behar dugu aran eta jogur muffin edo madalenak, bai? Hortarako, arroltze bat, jogurra, legamia, irine, azukria, katzapisket, gurineia urtua, jaurtu dugu, bai? Eta gure aranak, aigera dela, esurrak entzen. Orden alde batetik, idor guztiak, jarriko dugu irina, azukria ere, katzapiska bat, legamia, eta hau dena nahaziko dugu. Bale, ertzaldetik, holtzea, relaxen, 125 gramo jogur, gurina urtua, eta ordena nahaziko dugu hementxe. Eta orain gehituko diogu gure aranak. Isurrek ez. Aranak emango dio gure madalenei, hori, gozotasuna eta freskotasuna puntu hori. Orain ja, prestatuko dugu, moldeak labean sartzeko. Eta erdiketara edo hola, zeren bertzenaz igotzen da legamiaren gatik, igotzen dire madalenak eta erortzen zaigu.
eta ja, labeara sartuko genuke. Idea ona da, igual agian jartzea, ez baduzue, moldea paperezkoak baldin badire, jartzea 2 molde. Hola, egiten du pixka bat, bai, naiz konturatu, baina bai. Horrela bide jartzea, baldin badire silikonazkoak ez du balio, baina hola paperezkoak baldin badire, hobeda patzea bide, ez erekitzeko gero labean. Hau bezala. Leten dugu horrela. Eta orain hau sartuko dugu labera. 20 minutotan prest izango dire. Utekoan kusi behar dugu, ja gure muffin edo magdalenak egina dauden. Beraz, honen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.